Denok uste dut daukagula, arlo bat non ardibeltzak sentitzen garen, eta polita iruditzen zitzaigun abesti honekin aldarrikatzea hori, Posizioa handia daukan aktibidade bat da, eta horrek batzutan eramaten zaitu hor gurpil horretara. Konposaketak ematen dit derrigortasun bat presari gabe bizitzera. Niretzat musika da sentimenduak azalaratzeko daukagun erramintarik handiena, edo potentena. Bulego, izena itxuraz estatikoa, baina barruan beti martxa den zerbait. Burua lanean, bihotza taupadaka eta leiho irekiak sartzen diren ideia berriak errealitate bihurtzeko duten gogoa. Bulego ez da bulego bat, bai? Ez da horma zuri bat, ez da ordenagailuaren aurrean egoteko leku bat. Bulego plaza bat da eta kantua, dokumentua. Eta orain, hemen dago Tom, bulego kantuz ondo entzun dezagun oihukatzen, marea gora eta indartsu. Hartaldeko ardi beltzak, sasi artean leku berriak zizelkatzen. Tom Bizarazu, bulego, talde askoitiarra, ongi etorri beste behin ura bere bidean proiektura. Ni esker. Zure hitzak erabilita, atzera pausurik eman gabe, zato zaurdean uran parte hartzera, Tom? Bai, buruz. Buruz bera. Bai, oso gustora etortzen gara. Bai, buruz aurrera, bai, botatzen. Bai, beti etortzen gara oso gustora, ez? Nik uste dut ja, ez da, baina proiektuan nire ere sentitzen dut, ez? Hain batean, ze ja, etxan bezala sentitzen naiz, lantaldearekin, estudioan gaur komentatzen nuen, ez? Abestiak grabatzen eta, berriz hemen eta berriz sentsazio hau eta etxean egote sentsazio hori. Eta bai, egia esan oso pozik, honen parte izan alizateagatik eta gure aletxoa jarri alizateagatik ere. Eta zuentzat, bulego bezalako talde batentzat, Tom, zer suposatzen du honetan parte hartzeak? Ilusioa, niretzat, azkenean guk musika proiektuak gara, bulego, baina era berean musikeroak ere gara, eta nire ikuspuntu pertsonaletik, niri ura bere bideanek urtero ematen dit aukera artista pilo bat ezagutzeko, orain arte nituenak ezagutzen, da, ia pixkanaga, harremantzen hasi gara elkarrekin, eta lagunak ere baditut, musikarien hauen artean, baina urtero ematen dit aukera, miresten nuen artista bat, ezagutzeko, eta bertatik bertara egoteko berarekin, eta bai, hori itzen nola Roberto Mosorekin abestu nuen estenatokianean Iñaki abestia, hori itzapen piloa ditu dira edizio guztietan bilduak, eta niretza da, esango nuke pertsonalean hori dela, gehien bat, artistak ezagutzeko, eta batez ere, gure gunetik pixkat kanpo, ze Durangoko azokan eta ere, egoten gara elkarrekin, baina beste kontestu batean da, bakoitza bere proiektuan, eta bakoitza bere txokoan, eta kafeketegian igual ikosten gara, baina ez du aukerarik ura bere bidanen bezalako kalitatezko denborarik izateko. Eta gero bulego bezala, esango nuke, ederra dela, Nik uste dut, urtero esaten dut berrina, baina nik uste dut historiaren parte bat izaten ari dela ura bere bidean, Euskal Herriaren historiaren parte bat, Euskal kulturaren parte bat, eta behar bada oraindik ez du perspektiba nahikoa ikusteko zenbaterainoko alea izango den, zenbaterainoko harria izango den kultura, euskal kultura den eraikin horretan, baina nik uste dut handia izango dela. Denbora beharko du horrek, ezta? Denbora beharko du, baina era berean nik orain ere sentitzen dut, ari dela izaten, eta posa ematen dit bulego bezala honen parte izan alizatea, ze uste dut hemendik 50 urtetara, ez dakit nuen egongo garen, baina seguru atzera begiratu eta esaten dola, zederra zen bere bidearen parte hartza. Oso, no. Bi kantu entzunan izan ditugu estudioan, ardi beltzak eta gure izarrak. Eta horietatik abiatu nahiko nuke apur bat, bulegorean eta zure ibilbidearen ibilbide horretan apur bat sakontzeko, bale? Bai. Bale, lehenengo aipua erabilita urrez apaindu ditugu gure orban denak. Hori hartu dut, bai? Egiten duzuen musikan, Tom, urrezko ertzak jartzen aldizkiezu zeuen orbainei? Edo zelan egiten duzu apur bat minetik edertasuna sortzeko zuen musikan? Nik uste dut musikak danetarako tokia behar duela, Behar duela tokia aldarrirako, behar duela tokia laitasunerako, tristurarako. Niretzat musika da sentimenduak azalaratzeko daukagun erramintarik handiena, edo potentena. Eta horren barruan badago, minari toki bat ematea, eta minari inkluso batzutan sentitzea eta gozatzea, tristura edo horrelako minak,
eta beste batzutan sendatzea ere, ez? Musikak laguntzen du horretan, eta bueno, konkretuki ardibeltzaken kontestuan jarrita, beste honen kontestuan jarrita, beste hitz egiten du pixka bat, hori, pixkat, hartaldeko ardibeltzak garenok edo behintzat sentitzen gareno, ez? Denok uste dut daukagula, ez? Arlo bat non ardibeltzak sentitzen garen, batzuk gehiago, besteak gutxiago, batzuk pribatuan, besteak publikoan, batzuk lagun artean, besteak lanean, denok daukagu, ez? Hortaz pixka bat, eta polita iruditzen zitzaigun abesti honekin aldarrikatzea hori, ez? Ardibeltzak gara eta ez da lotxatzeko zerbait, ez? Da arro esateko zerbait. Ardibeltzak gara eta desberdintzen gaituen hori, benetan eder egiten gaituena, ez? Bestela izango ginate masa homogeneo bat, dana berdinak. Eta bueno, pixka bat, nik uste dut musika, kasu honetan badela nola egiteko aldarri bat, nola egiteko, bueno... Senda belartxu bat igual, ez? Bai, senda belarra, beira, jolita. Baitu, horre ere jar dezakegu, ezta? Bueno, ardibeltzetan, aipatzen duzu maiz, entzun ondo, ez? Entzun egiten da denbora guztian, entzun ondo. Zergatik da garrantzitsua entzunaraztea? Nori ari zarete apur bat oihu egiten zehazkia? Nik uste dut normaltasunari, ez? Eta normaltasun idealizatu horri, esan behar zaio, ez? Entzun ondo, eta gainera aldarrikatzen, ez? Ardibeltzak garela eta harro gaudela, ez? Da nik uste dut musikak eta buleok baduela ere nola egiteko ardura bereziki gaztetxoenekin, ze, helduak, ez? Baina gaztetxoenek, izatea eredu bat nun, ez eredu nahi dugulako izan eta horrelako ezerre, baina nik uste dut polita izan daitekela, ez? Eredu bat ikustea eta niri gustatuko litzaidak, ez? Bere garaian, futbolera jolasten ez nuenean jolastokian, ikustea, zeudela beste muti batzuk, ez, gizonezko batzuk, esaten zuen, nik enuen jolasten, ez? Edo, partidutara joan beharren, futbol partidutara joan beharren, musika kontzertutara joaten ziren eredu batzuk izan banitu, behar lasaiago joango nintzateke, edo beste zera batzuk topatuko nituzke, ez? Bai, eredu ezberdinak behar dituztela, ez da, gazteak, ez? Eta, nik uste dut kaso hau horretarako dela, ez? Entzun ondo, zegu ardibeltza gara eta gustora gaude gainera. Eta hemen gaude gainera hotzan, eta zuen eredu izaten, ez? Hain handi baten. Kantak aipatzen du ere, marea gora bezala, edo bezalakoak jarri dut nik bai garela. Tom, zuen ibilbidean edo zurean propioan, zer eramaten du mareak zure musikan? Eta kontrara zer utzi du edo uzten du ondarretan mareak? Nik esango nuke, denbora aurrera joan ahala, gauza bakarra gelditzen ari dela nire musikagintzan, edo gure musikagintzan, nik nire esperientzia pertsonaletik hitz egingo dut, eta da bihotzetik abestea. Askotan, sartzen gara dinamika baten, nola baiteko, arrakasta edo reperkusioa duenean proiektu batek, gauzak, hori bilatzera, ez? Hori bilatzera egindako bideak bilatzen hasten gara, eta gero eta gehiago ari naiz konturatzen, beti jakin izan dut, baina gero eta argiago daukat, bidea dela nor bere buruari entzutea, nor bere bihotzari entzutea, horrekin lasai egotea, eta hori gozatzea musikaren bitartez, ez? Eta behar badu aldarrirako tokiat izan kantu baten, egotea, tristurarako, pozerako, eta nik uste dut hori dela mareak guzten duena, ez? Joan eta etorri egiten da, batzutan modak daude, ez? Sare sozialetan, edo musikagintzan ere, produkzioan, estilo bat, edo bestea, edo instrumentu bat, edo bestea, baina beti gelditzen dena, bihotzetik egiten dugunean, gauzak hobeto daz, bai gurekiko, bai jendearekiko, bai orokorrean. Txopolita, erantzuna, oso. Gu gara hartaldeko ardibeltzak kontrakorrontea esaten duzue. Zehazki noiz sentitu zara benetan kanpoan? Gazte denboretan eta badokazu gogoan gaztaroaiak ez dakit aipatu duzu? Bai, ikuste dut pixkat konstante bat izan dela, ez? Nire eta nire taldekideen bizitzan ere. Ruen ikusten duzu eta ez dakit zenbat urte ditu, 50 piko, eta dauka tatuajez bete da besoa, eta bakoitzan etorten, zera, tatuaje berri bat, eta egin dut aurreko astean, eta ez dakit zer da. Xabi ere berdin, Xabi Tanik, adibidez, momentu bat oso zehatza dena, da 15 urte izango genituen, eta genuen ensaiatzeko lokal bat Azpeitin, Zubizarren, oraindik existitzen da ensaiatzeko lokal hori, eta zen lokal bat, azteek ensaiatzeko lokal bat, uste dut udaletxeak edo jarria edola, eta gurea zen atea ireki, metalezko ate zar bat,
zen tren estazio zar bat, horrelako zerbait. Bai. Atea ireki eta bertan zegoen, lokal gehiago zegoen, baina gurea zen atea ireki eta bertan. Zen tokiat, kriston beroa egiten zuen. Bai. Seguramente ez dut horretzen, baina usai txarra egongo zen. Seguro. Hautsez beteta, arma sareak, eta Azpeitin zegoen, eta gu Azkoitiarrak izan da, autobusa hartzen genuen Azkoititik Azpeitira, Xabik eta biok, udaran, eta koinziditzen genuen udaran 40 gradu zeuden egun edozein egunetan, jendea joten zen Zumai aldera, Azkoititik, hondartzara, bainu jantziekin, motxilarekin, ez dakit zer, eta gu jaizte ginen Azpeitin, jaten ginen lokal horretara, ze gustatzen zitzaigun, ez genuen igual kontzerturik ere, baina gustatzen zitzaigun musika egitea. Eta igual momentuan, egiten genuen, nahi genuena, eta jazta ez, da ezin hain kostiente, baina gero denborarekin, esan denon, ostia. Momentu horretan, bastante arnibel ginen, porque denak zeudena, eta claro, gurasoak eren tarteka larritu edo preokupatzen ziren, ez den, jo, Tomas, zara joan hondartzara urten, edo, bueno, ni hemen guztuan, joaten naiz batzutan da jazta. Baina hori zegoen esparrua ez. Baina gure esparrua hori zen, musika zen, eta kontzertuak, eta beste lagunak festa hiltzen ziren moduan, ni eta Xabi eta ingurukoa, joaten ginen kontzertu, ez? Nun kontzertua guara, eta hori mantenduan nire bizitzan, ez? Bikotearekin, familiarekin, niretzat hori da gustatzen zaidan plana, eta hori da... Bueno, bihotzak agintzen dizuna, ez? Bai, bihotzak agintzen duena hori da. Errekuperatuz, ez? Oso, no? Zuen geziak ez dute zulatzen gure azala, dio kantak. Zein momentutan ikasi zenuen edo zenuten zaurgarritasuna eta irmotasuna ez direla aurkakoak musikan? Edo nola? Nik uste dut bideak erakusten duela, ez? Eta bulego hasi ginenean ez gien euskan 15 urte. Ja genituen 26 igual, gehiago igual. Baina horrek jartzen zaitu toki batean, kostientea gozaren bizitzako gora beraz, eta musikariok beti dugun ikuste dut ala ere joera, jendearen gustokoa izan nahi horretan erortzeko, ez? Nahi edo ez nahi, azkenean esposizioa handia daukan lanbide bat da, esposizioa handia daukan aktibidade bat da, eta horrek batzutan eramaten zaitu hor gurpil horretara. Baina nik uste dut, hortik ere irten daitekela. Oso, no? Gauzak aldatzen han eta hemen, itzurunen eguzkia aukitzeko gai ginen, dio kantak. Zuen musikak, paisaia fisikoak eta emozionalak nahaztu egiten ditu, denbora, une oro. Etorkizuneko bulego, zein leku berritan ikusten duzue apur bat eguzkia aukitzen? Badun badago leku berri. Bueno, ez dakit, euskalo. Niri etzai gustatzen asko horretan Xabi da oso ona. Eta Xabik zerri hori ez dakit zer esango duen, baina zait asko gustatzen pentsatu behar da, ez, etorkizunean, eta nik non baino nola definituko nuke, eta hori oso garbi daukat, ez? Eta da bidea gozatzen. Eta elkarrekin ondo egoten, azkenean, bulegoren tamaina duen proiektu baten barruan egoteak, bauzka gauza pilot, ez? Eta gauza oso ederrak, baina eraberean gauza oso zailak ere. Eta estres asko gestionatu behar izaten dugu, lantalde handia dugu inguruan, eta esker da posible ere bulego, eta askotan zaila bihurtzen da, ez? Plater guztiak bueltaka mantentzea, eta era berean zuere gustora egotea, ez? Eta pauso bakoitza gozatzen egotea. Beraz, non ez dakit, baina gustatuko litzaidake etorkizunean gozatzen jabetzea. Oso, no. Ze ondo gauden esan zenun goizalde baten, presarik gabe bizi ginen udaran. Oso zaila da gaur egun bizi dugun produkzio gizarte honetan batzutan arnaz hartu eta makinaria etetea, ez, lantzian behin. Musikaren industrian ere, suposatzen dut antzerako ibiliko zaretela. Baduzu zuek presarik gabe bizitzeko aukerarik? Bai, nik uste dut baietz, Nik uste dut baietz, bai. Eta zelan egiten duzu hori? Niri konposaketak ematen dit derrigortasun bat presari gabe bizitzera. Ze presaka ezin da, behar badengoa jendea egiten duena, ez? Baina nik ezin dut presaka konposatu. Eta etzait gustatzen. Eta etzait gustatzen nora heltzen nahi zen presaka konposatzen dudanean. Beraz,
presaka zentzu guztietan, Bai. esaten dut data aldetik, esaten dut baita konposaketa prozesuak oso, dira konfidantza behar duzu, ez, prozesuan, eta emaitza ez da segituan heltzen, ez, eta saiatzen bazara emaitza segituan izaten, orduan eta urrunago jartzen da emaitza, ez, utzi behar duzu, bere horretan, sentitzen, gozatzen, musika entzuten, idazten, helbururik gabe idazten ere, eta horri hiltzen gara, eta horrek derrigortzen hau pixka bat, presa hortatik kanpora egoten. Eta gero zuzenekoak, zuzenekoak, zuzenekoak da, presentzia momentu, hor gaude, konzentrazio hutsa zabiltzaten momentuan, ez? Bai, eta momentuan bizitze hori. Aurrekoan entzuten nuen artista bat esaten zuena antzerkia eta musika, zuzeneko musika, badirela bi arte, ezin direnak, ez bazaude bertan, ezin dituzu bizi. Eta nik uste dut, hala dela, ez, musika entzun dezakezu etxean, eta gozatu eta dantza egin, eta edo kotxean, edo beste gozein kontestutan, zuzeneko musika, hori zuzenean bizi daiteke bakarrik, ez? Eta hor, gertatzen den hori publikoaren eta artistaren artean edo taldearen artean momentu horretan bakarrik gertatzen da, ez? Eta nik uste dut hori dela presentzia maksimoa, ez? Bai. Betirako, esaten duzu, ez? Zer da benetan betirako izan behar duena musikan? Eta zer da iragankorra baina beharrezkoa bulegorentzat, musikan ere? Nik uste dut aurretik esan duana, ez? Berdina, ez? Bai, bihotzetik abestea, bihotzetik abesten saiatzea, eta lortuz gero horra heltzera, ez? Toki horretara heltzera konposaketa batean, edo kontzertu batean, edo elkarrizketa batean, edo zein tokitan, hor dagoela betirakoa, ez? Eta apur bat talde bezala mantentzeko, horre kohesionatuta mantentzeko? Bueno, horre esan duke komunikazioa. Bai, ez da? Bai. Azkenean, musika talde bat, beste, lan askotan gertatzen da, ez? Baina musika talde bat harreman bat da, eta bikote harreman bat bezala, edo familiko harreman bat bezala, ez? Zaindu behar duzu, batutan zaintzea ze haude gurpil horretan, ez? Momentukotasun horretan, eta zaindu behar duzu, eta saiatu hartzara duzun moduan hori zaitzen, eta nik uste dut hori dela gakoetako bat, ez? Ez da zaintzen duzu elkarrez? Saiatzen gara, batzutan bestetan baino gehiago, ze askotan urpian sartuta daude eta ez gara konturatu ere egiten, ez? Nola gauden, baina saiatzen gara. Eta ari gara, begira, egin du orain hasi gara egiten, hilean behin plan bat. Plan bat, lanik gabe. Jontatzen garen bakoitzan bezala gaude, edo bileretan, eta bileraz bago, kotxean baldin bagoaz A puntutik B puntura, bagoaz horritz egiten, azkenengo ez daki zerri buruz, edo kontzertu hau edo gero ez daki zer da. Baina lanak okupatzen dugu osoa, osaltzeko bendituko gara, horrena bai gabe, edo joango gara ondartzara, edo txiki bat, edo handi bat batzutan egingo du. Baina hasi gara egiten, planak ze beharrezkoa ikusten du, zaintza hori, eta estresetik pixkat urruti ere, elkarrekin momentu hori. Amaitzeko, antxe aurkituko dituzu gure izarrak, esaten duzue kantan. Zerk gidatzen du bulego gaur egun izarren bila jarraitzea? Izarren bila jarraitzea, izarrak izan daitezke asko, ez? Bai. Nik uste dut pasioa, ez? Pasioak bultzantzek gaitu egiten dugun hau egitera, eta gozamena, eta hori bukatzen denean, nik uste dut bulego bukatuko dela, edo zentzua galduko duela, ez? Ez badugu disfrutatzen egiten ari garena, ez badugu pasiorik ematen dugun pausoak oitzean, eta ez badugu, azkenean pasioak ekartzen duen ambizio hori momentu bakoitzean, nik uste dut bulegoia zentzua galduko duela, ez? Azkenean, gozatzen ari garen bide bat da, asko ematen ari zaigun bidea da, asko ematen ari gara bide honi ere, eta garbi daukaguna da privilegiatu batzu garela, ez? Aurretik ere egon gara talde mordo batean, egon gara saiatzen bulego bezalako zerbait egitea, eta derrepente orain dela 5 urte, ikusi genuen herri-zerri joan, eta jendea gure abestiak abesten zituela, abesten hasi zela, jendea hunkitzen zela gure abestiekin, jendea etortzen zela gure kontzertutara, eta hori, badago batean gure esku, baina era berean ere sentitzen dut nik behintzat, ez dagoela guztiz
gure erabakietan edo gure kantuetan edo badela opari bat, ez? Bizitzakin dago opari bat eta bueno, hori gozatzen jarraitza da gure helburua. Zeiake txikitsuekin egin duzuen horrez, bueno, zuen publiko handienetako bat hor gazteak direla, Bai. ez? Nerabeak direla, Tom? Jo, aholku bat, emango zeniekena zuen moduan, jo, bihar talde bat sortu nahi dut. Erreferentea dut, hori, talde hau, eta bihar musika sartu nahi dut. Zer esango zenieke? Eske Aholkuak oso zaila dira, bai, da ez zait gustatzen aholkuak ematea, ze iruditzen zait nire esperientzia dela azkenean nik hartu ditudan erabaki onda txarren emaitza, ez? Eta behar bada aholkuek igual kentzen zaituzte zenbait erabaki txar hartzetik eman altzaituztena aholku horrek emango ez zintuen bide on batera, ez? Nik esango nuke zenak esandakoari entzuteko eta kanpotik datozen zarata eta estimulu guzti horiek aldiren heinean kanpoan lagatzeko. Oso ondo. Badokate zertan pentsatu. Urte hauetan ezarete isilean igaro. Ezarete uraren azpian geratu eta marea gora etorri da zuen ahotsekin. Ez duzue kolorerik galdu bidean. Are gehiago, ardi beltzak izanik, piztu duzue distira, norabide bihurtuz askorentzat. Ardi beltzak zarete, baina egokitu nahi ez duten horiek, eta sasi artean bidea egiten dutenak, zalantzan jarriz, irauliz eta sortuz, ez? Zuek entzunan hasi duzue ahotsa eta horrek bihurtu zaituzte beste askoren bosgorailu. Eta orduan ulertu dugu ardi beltz izatea ez dela bakardadearen sinonimo, izarren artean distira propioarekin ibilitakoen ezaugarria baizik. Bulego, Tom, eskerrik asko ezberdintasunaren gotorleku izan, eta urduri bada ere, begietara begiratzea zein garrantzitsua den gogoraratzea datik. Bai? Eskerrik asko. Seiz poliak. Eskerrik asko. Zuei.